data gustatzen zaizkitelako eta orduan handikan gutxira apuntatu inolako eta orduan inoiz ez zaitaztu, ez. 1982ko iraian 23 hasi nintzen. Gogoratzen naiz Iñaki Montoya zen eta Xabier Urangari esan zion hasi behazula dantzan, orduan Gorosablen ensaiatze zen, eta zen asteazken bat, arratsaldeko orduan ez goatzen zazpikola, eta nire agertu nintzen. Bai neuken entzun da Udaberri, baina nik uste arkaitz gehiago, ikastolako arkaitz dantzataldea gehiago entzun gendun, Udaberri entzun igual bai, baina ez neuken inungo irudirik, esatizuten bezala ez nintzen dantzazalea, adina hortan gehienak bezala futbolzalea nintzen, o bizikleta zalea. Baina junda sigitun engantzatu nindun, hoi bai guatzen naiz, junda berehala engantzatu nindun. Impresioa oso ona, segurazki. Ez naiz ondo guatzen, baina segurezko oso ona. Eta giroa gustatu zitzaiten. Ez, oso erdalduna zen. Are gehiago nik esangoet guk euskaldun duen gendula. Bazkaritan eta bideietan asko abeste zen, baina gero bai ensaiotan eta bai autobusetan eta bai kalen, erdera hitz egite zen. Bi hiru figura izan ezik, ez? Euskara jakin ere asko getzekitela ulertu gai, baina oso erdalduna zen. Bai, bueno, beti esan izan da ez dantzataldek ziela pixkat, izan diela pixkat euskal kultura bultzatzeko justo bai frankismoaren azkenek urtetan, gai transizio deituriko urte horietan, gai demokraziko lehenengo urtetan, izan zen pixkat euskal kulturaren ezaugarria bultzatzeko modu bat, ez, euskal dantzak, eta hoi bainik ere somatu nun, eta gero enteratu nintzen bai, hoi kartzelan egon zen, eta hoi da osartuta ez dakit zertan, eta kontuatu nintzen jende asko zeola, han barrun abertzaletasunagatik. Gu sartu ginen kuriosidade moduan edo holako zerbait, baina kontuatzea jende asko daola horregatik, eta gero zurira afektatzea izu horrek pila bat, baina bai izan gehiago abertzaletasun kontua bai. Bakit Euskal Herri mailan Udaberrik nahiko fama ona zeukala. Beraz, kulturalki eta folklore aldetik bere funtzioa betetzezun Euskal Herri mailan. Eta gero Tolosan ere bai, ez? Orduan Bordon dantza ikertzen izan, Berasteiko San Juan dantza, garaio gutxi gora bera, ikertu berriak sartu nintzanen. Orduan beste funtzio bat zeukan, ez? Euskal folklorea aztertzea eta ezagutzera ematea. Denbora asko pasaet artxiboakin. Alde batetik artxiboakin, bai bideok, bai liburuk, irakurri, aztertu, bildu, argazkik bildu, argazki zarrak bildu, eskaneatu ez gara hartan argazki atera, eta alde batetik oia. Eta txalaparteri bezala ere urte asko jardun nintzen Udaberrin, asko gustatu zaiten txalaparta eta engantzatu nindun taldeko txalapartari bezala ere bai ez. Funtzionatzen genduen bastante kaotikoki bai. Jendeak eukitzen genduen trajeak entregatu gabe denbora pila bat, gauzak desagertze zian, gauz asko desagertu zian lokaletatik, giltza mundu guztia zeukan, normala dan bezala, baina oso kaotikoa bai. Eta borondatea handia zeon, orduan borondateekin, estropozuka borondateekin funtzionatzen genduen. Talden urte asko pasan itun, 25 ez da diritsi nintzen, baina inguru hortan. Eta orduan ensaio mota asko ezautu ditut, ensaio zuzendariak edo ensaio arduradun asko ezautu ditut, orduan mota ezberdinak. Momentu potente batzuk egon zian, astean 5 ensaio egite genitula. Ez naiz gai esateko zenbat, baina emanaldi asko egite genituen. Urte batzutan egon zian, 80 markadan emanaldi asko, eta gogoratzen naiz, egunen baten 3 emanaldi, bire bai, 3 egunen baten izan gendun. Bai, asko bidaiatu dugu, izan motivazio bat, ez? Motivazio bat urtean hor jarduteko. Ez tezu bakarrik hortako jarduten, giroagatik jardutezu, gustatzen zaizulako jardutezu, baina gero motivazio bat ere bazen duen, ez? Urte bukaeran, udaran, bidai bat itea. Bidai izena nik ustet parte handi baten Udaberriri zor diotela. Denetatik, baina batipat elkarbizitza eta adiskidetasun harremanak, pertsonen arteko harremanak, harremanetan sakontzea. Nik uste bakoitzetik zerbait hartuko nukela, baina bat esan behar bali maiezu Irlanda eta Hungria aipatuko nituzke, bereziki. Deskalifikados por impresentables. Intereskolarretan parte hartze genduen eta bat erorintzan, beste ikerriko erorintzaion, beste igaltza puskatu zitzaion, baina boruzin gainaz puskatuta nola zeukan, makilak puskatu zian, bat kanpon gehatu zantena dantzan eta beste despistatuta bazter baten gehatu zan. Eta Kike orduan zan gure, Kike Fernández de Antona zan gure ensaio arduraduna, o gure jefea, edo zan intereskolarretan ikastolaren izenen jute ginen. Eta ez guk ez duen akta irakurri, baina behintzat autobusen gero esan zigun aktan jarri zuela erderaz, deskalifikados por impresentables. Beti harrera ona izan dugu. Egia da Euskal Dantzak asko gustatzeia,
daukan indarragatik edo energiagatik edo asko gustatzen eta beti oso harrera izan dugu. Talde bezala eta pertsona bezala. Gauza txikiak ikurriña erraldoia geneukan eta jakako jaialdian nola jende batek txistu intzigun, Valladoliden batek ere bai, baina oso puntuala izan da. Aldramarik antolatuta gonbidatuta joan ginen eta flipatuta geratu ginen ze txalopila jaso genitu. Nik uste hori ez dela inoiz entzun. Nire lagun batek esategun bezala, idazle baten esaldia da, ibilian gara. Azken finen, egunero ite deunak eite gaitu gu, pertsona bezala. Eta ni ausartzen naiz esatea, nire uneko berezkoa eta etxeko edukazioz eta ikastolako edukazioz kanpo, ni naizen uneko 90 udaberringati naizela. Nahi eman zian bere garaien, dena eman zian. Askotan nik pentsatuet, ez otenun gehiegi eman udaberrin, eta beste gauza batzuk, guainiteitun beste gauza batzuk ez nitu nien, ez? Eta batzutan igual pena hoi, igual gutxigo eman behar nion eta beste gauza batzukin, baina ezin dut mutuz, azken finen ni naizena naiz udaberrigatik. Dudik gabe, manditen gauzik garrantzitsunetakoa lagunak dira, eta guain dituden lagun handienetakoak udaberriko dira, eta astero elkartze geha, ez? Gorosabelen, hasi nintzen, kulturretxen, ensaiatu gendun, gero lokalak, bomberok zeuden lokalak, piztinak, eta piztina ondoko lokala, eta gero, guain ikastolak daukan lokal txiki hoi, Sakramentinotan. Nik uste hori ediala, 5 o 6. Guaingo lokal udaberrin lokal ofiziala edo etxo gukin gendun, alegia, guri eman ziguten zerbait utxa eta guk ere eki gendun asteburutan, jota fuego, bai. Baina hor ere aserrek egon zian pila bat, baina bueno, hoi dia laguntasunaren parte bat, ez? Aserre horiek sartzeia pixkat, jendea zautzeko modua eta oso aberasgarrik izan zian, dena izan da. Udaberri ere ditze zitzaion, ez? Agentzia matrimonial udaberri, ez? Bai udaberrin eta bai udaberretik kanpo, agentzia matrimonial bazala eta bai egia, eta oso polita izan da. Gu ginen ezagunak estilo batengatik, eta ondoren ezotuten dantza adituak edo beti entzun zutela udaberri, eta ez udaberrin estiloa, ez? Osea, udaberrik fama bat zeukan bere estiloagatik. Eta ni beti izan naiz aurrea bidatzen aldea eta aldatzearen aldekoa. Oinarrituz udaberri izana dudik gabe, baina aldatzearen aldekoa. Eta nik uste udaberri pixkat guk utzi ondoren hasi zala pixkat aldatzen, ez? Generazio berriekin, ni pila bat postu nintzen, zentzu baten. Eta gauza batzuk igual ez zaizkit gustatzen, baina errespetu guztiakin behidatzet eta postu iten naiz aldatu guelako. Ze inobatzea, gauza berrikitea, neska eta mutilak nastea, hori nila bultzatzen nuen bakarra nintzen, baina niko bultzatu nuen beti, ez? Ni Jaime eta geunden pixkatu bultzatzen genuenak. Gu dantza tradizionala ite gendula, guk ite gendun antzerki bat, ordun. Eta guk ite duna antza tradizionalen oinarritutako folklore izangoa. Beharrezkoa zan ere ustez. Eta ni posten naiz batzuk horregatik borrokatzen gendun urte askotan. Nei gehiago gustatzen zait, momentu hontan udaberrik iten duna. Bariatuko nuke, igual pixkat inobatuko nuke, igual pixkat gehiago. Ez dakit argiekin, espektakuloa, dantzak nahaztu, mutilak eta neskak nahaztu, baina mantenduko pixkat udaberrik beti induna, ez? Udaberrin idiosinkrasia eta identitatea dalako. Alegia, inobazioa bai, baina igual ni mugatxo batzu jarriko nizkioke. Daukaun gizartearen ondorioa da, azken finen, hemen lehen aukera gutxi zeuden. Eta gaineaz globalizazioak ere bere papera, bere funtzioa bete du, ez? Askoz globalago gea, askoz uniforme gea mundu guztian, orduan, dantza folklorikoak, alare Euskal Herrin, beste tokita baina askoz hobeto daude, baina nik uste ere horregatik indarra galdu dutela. Eta gizarte globalizatu hontan, transmisiona uste ez bakarri dantzan, zentzu askotan. Galduta dago, orduan indarra beste modu bat egin jarra, ez? Udaberrik eukidun jende militanteangatik. Kultur transmisio bat, herrian igual ondo eman dana, ondo jakin dela transmititzen, eta gero giroa. Zaila. Izan ginelako gara, garelako izango dira. Lana eta lana.